guretzako etorkizunera ikiz programa oso esperientzia eaberazgarria izaten ari da. Zahartzearen erronkari heldu diogu eta gainera beste agenteekin elkarlanean heldu diogu. Kasu honetan, SIS-ekin, Matia Fundazioarekin, Teknaliarekin, Aldundiarekin berarekin, departamentu diferenteekin, hori horrek suposatzen duenarekin, eta guretzako oso erronka berazgarria izan da ez da, hiru helburuetan zentratu geralako, alde batetik ekosistema bat lantzea, eta fragilidadean dauden pertsonentzako etxetik egoitzara dagoen ibilbide guzti horretan nola hartatu behar ditugun, egoitza bera nola diseinatu behar dugun personak horregoteko, eta azkenean berrikuntza unitateak ere nolako izan behar duen. Hor parte hartu dugu beste agenteekin batera, lankidetzak suposatzen dituen erronka guztiekin, eta guretzako oso prozesu aberasgarria izan da. Azken batean, bidea elkarrekin egiten asko ikasten delako, eta beraz, etorkizunera eta etorkizunak duen erronketariko bati zahartzaroari elkarrekin begiratzea ezinbesteko erronka da. Eta guretzako oso ikasketa polita gainera.